3. Euskal mitología ikasten ari gara. Estamos estudiando la mitología vasca. Murtzanteko ikasleok gara. Somos los alumnos de Murtzante. Lan handia egin dugu. Hemos hecho un trabajo muy grande. ¡Cachagoria! ¡Cachagoria! Hau, Peru da, baserri batean bizi da, gizon batorra da, baina alferra da. Este es Perú, vive en un caserío. Es un hombre majo, pero es vago. Lan egin behar dut baina, lokuruzka botako dut. Lotan dago, onatu behar dut. Emakumeak zer egingo du? ¿Y la mujer qué hará? Esnatu, esnatu! Esnatu, esnatu! Non nago? Etxun, lan egin behar duzu. Gatxagorririk ez dago eta. Gatxagorririk, zera hori? Arratsaldea ganbarara joan da eta liburuzar bat aurkitu du. Por la tarde subí al desván y busca un libro viejo. Liburuzar bat aurkitu dut. Eta Peru irakurtzen hasi da, eta badira gatxagorriak txiki-txikiak dira eta nagusiak agintzen du. Eta haiek bete zen dute, Baionako tenda batean sartzen dituzte. Y Perú empieza a leerlo. Encuentra que los gachagorris son muy pequeños y que lo que les manda el jefe deben cumplirlo. Los venden en una tienda de Bayona. Ene, komenzai! Peru lagunei agur esaten die. Perú les dice adiós a sus amigos. Peru, norra zoaz? Baionara, agur! Baiona iritsi eta gizon bati galdetu dio. Cuando llega a Bayona ve a un hombre y le pregunta: Aizu gizon, zuk saltzen aldituzu gatxagorriak? Ja, baina gordi jotan zaude? Peru tenda txiki bat ikusi dugu eta sartu da. Perú ve a una tienda pequeña y entra. Eguno, hemen hau gatxagorriak? Gatxagorriak lehen bai, baina orain jendea ez du ipuinetan sinesten. Non erosten dira? Ez dakit, baina San Juan gauan ernegun. Eta San Juan hau iritsi da. Y la noche de San Juan ha llegado. Zorrika izoa kanpora! Zorrika izoa kanpora! Peru etxera joan da eta bapatean. Perú llega a casa y de repente... Esan! Zer egin behar dugu? Azkar agindu! Hau goza hau! Ez dut lan gehiago egingo! Lan eta lan! Egunak joan eta etorri. Lan eta lan! Gure gozamena. Lan eta lan! Ezer guzu nagusi. Lan eta lan! Zer dugun egin behar. Txikitu egun guztia! Ondo! Berehala egingo dugu? Egun guztia txikituta dago baita, ere etxekoa. Toda la madera está cortada y la de la casa también. Hau desastre hau! Esan! Zer egin behar dugu? Lan eta lan. Egunak joan eta etorri. Lan eta lan. Gure gozamena. Lan eta lan. Ez ikusi nagusi. Lan eta lan. Ez dugu egin behar. Orain beharra moztu. Ondo! Berehala egingo dugu? Peru desesperatuta dago. Perú está desesperado. Utzi bakean! Bukatu dugu. Azkar! Agindu. Peruri idean bat bururatu zaio bai gut bat zulo betite dago. Perú ha tenido una buena idea. Tiene una criba llena de agujeros. Ekarri una Mercedes! Baina alferrik ezin dute ura ekarri. Nagusiak agintutakoa ezin dute bete. Horretxegatik joan behar dira. Pero en vano, los gachagorris no pueden traer agua. Lo que ha mandado el jefe no lo pueden cumplir. Por eso se deben de ir. Agur! Hau bakea hau! Orain Peru granen dugu. Ahora Perú ya trabaja. Eta Y colorín colorado, este cuento ha terminado.
Bi gizon eta laguna